Arki. Hasiko naiz ez? Hasten naiz, bale? Guardian, alde 2024ko dantzako bertan, urteetan egin duten lanagatikan, aurtengo urteei altxapelua herriko txistulariak botatzea erabaki dugu, bai? Elkartu ditugu lehenko zarra eta baita ere etorkizuneko gaztik eta denak batera botako dute aurtengo altxapelua. Hau paratzeko ez da. Baina atzea aintzat.
zitugu, eta honekin batera bi ekitaldi aintzinera eraunen dugu. Bueno, badakizue Arantza despopulazio arriskuan dagoen herria bezala katalogatua dagoela, eta bertan gelditzen diren familiei apostu egiten dutenak hemen gelditzeko, horiei sari moduan entzinku urtetan bezala pañuelo bat ematen zaie. Bueno, zalantzatan daudenak, dudotan daudenak, bultzatzen dugu hemen gelditzera, gure aldetik, udalan aldetik, zerbitzuak mantentzen, hobetzen ahalegin dugu gara, eta horixe, zalantzan zaudetenak hemen gelditzera bultzatzen zaituztegu. Besterik gabe, erranen dugu aintzinko urte honetan jaio diren aurren izenak, aintzinko bestatik onak jaio diren aurren izenak, eta erratzen dugulik izenak favorez hurbildu, eta oroigarria emanen dizuegu. Bueno, hasiko gara. Ilargi eta Manes, hori da. Favorez hurbildu. Favorez hurbildu. Eta azkena Naroa. Ekintza motz uneri bukera emateko, favorez hurbildu 3 familiak, 4 familiak argazki bat hartzeko, denak batin.
bigarren ekitaldi motx honekin segituko dugu. Badakizue gehienak edo denak hartu duzue bestetako programa etxetan, eta udal komunikazioko WhatsAppean taldean sartu zaretenak berriz PDF formatuan hartu duzue. Orduan, gonbidatu nahi zaituztegu, mintzatu nahi zaituztegu, udal komunikazioko WhatsApp taldean zaudetenak, sartzera. Hor, udalak bidaliko du informazioa eta herritarrak zareten bezala, zuek erantzunak eta ekarpenak egiten altuzue. Eta helburua izanen da, elkarlanean aritzea, hauek gauza guztiak antzinera erauteko. Zaudetenak sartuak, udal komunikazioko WhatsApp taldean, nahi baduzuela aukero hori. Programazioa hartu baldin baduzue etxetan, ikusi izan entuzue, badaudela bi marrazki, bat azalan eta bertziak kontrazalan, hor bi boto gehien hartu dituzten marrazkiak dire, marrazkia itzpolitak. Badaude bertzi batzuk ere ez dutenak parte hartu dutenak eta ez dutenak irabazi, noski bik irabazten dute. Bino, nahi nuke eskatu parte hartzaile guztientzat txalo bero bat, eskolako ikasleak izan dire, eta parte hartu dute eta batez ere txalo bero hau aintzinera segitzeko eta ez etxiteko, nahiz eta ez irabazi, parte hartzen segitzeko. Joanen gara, bi protagonistekin, ikusi duzue azalan eta kontrazalan nola dauden bi marrazki elegante horiek, guazen ikustera edo erratxera zein diren bi egile horiek. Hasiko gara azalatik, izanen dute bestatako programan atetzeaz gain, izanen dute diru kopuru bat, lesakan liburu denda batean gastatzeko. Guazen bi protagonistekin, azalako marrazkia irabazi dute, azalako bestetako programan azalan abertzen den marrazkiaren egilea, Ainere, Iguzkiagirre, etorri favorez. Txalo bero bat, nirerentzat. Kontrazalan berriz, bertze marrazki elegante dotorea, Beñat, Ibarra, kontrazalan. Eta galtzeko, jakin, bertzen parte hartzaileen marrazkiak gorapeko paretan egonen dira zintzilik edo itxekita. Ea gaizaten asmatzeko, zuen seme alabena, hilobena edo ezagunena, zein den. Honekin akautzen zugu bi ekintza xume eta motz hauek. Bestak ongi hasi, ongi akautu, bino beti ere, errespetatuz, errespetuz jokatuz, bale? Eskerrik asko, arantzako dantzekin izan zaituztelu.
Thank you.
Hey, Parelko Jaskio. du. Corre honara.
txalo bat favorez, lesakatik, bere borontez etorri musikaria berri. Txalo, eskerrik asko! Sasoian irrita fara,
sasoian irrita farra Agardu guztan da hortxe daukazu erte bakarra Ederra baino giztea, zelekatu duztea Bekatu dituztea, sasoian duan kaluztea Maitearen begietan ikusten ditu izan Izanik ez bada ere, nire ere, Zietan esatuko nizkiak Bueno, honekin ja dantza saioa akautu da, bino guain, bada sorpresa txiki bat. Orduan, Maria, favorez, atozuna. Jo horret erdira joan mesedez. Dantzarik sorpresa bat prestatu dioten. Zure lana eskertzeatik eta hoxe. Txalo bat, Maria, zeko.